Kaixo, ondoren bonos.dssmarketplaza.eus plataforman deskontu bonuak erosteko moduari buruzko tutorial labur bat egingo dugu. Bonuak erosteko bi aukera ditugu. Lehenengoa, erosi zure bonuak botoian klik egitea da. Bigarren aukera, erdian dagoen erosi botoian klik egitea litzateke. Eros ditzagun bonuak erosi zure bonuak botoian sakatuz. Horri honetan, plataformari atxikitako saltokien zerrenda ikusi daiteke. Bilaketak egiteko, saltoki kategoria edo auzoa filtroak erabil ditzakegu. Bilaketa zehatzagoa egin nahi badugu, pantailaren goiko eskuineko aldean dagoen bilatzailea erabili dezakegu. Bonu bat erosiko dugu denda batean. Horretarako, denda aukeratu eta klik egiten dugu. Dendaren fitxa honetan, beheko aldean botoi bat dago. Gure erosketa saskiari bonoak gehitzeko. Klik egiten dugu, eta klik egitean bonu bat gehituko diogu aukeratu dugun dendari. Bonu gehiago gehitu nahi baditugu, hemendik egin dezakegu. Beste denda batean gehitu nahi baldin baditugu bonuak, jarraitu erosten botoia sakatuz egin dezakegu. Orain, bi bono ditugu lehen dendarako eta bat bigarrenerako. Erosketa prozesua amaitu nahi badugu, formulario hau gure datu pertsonalekin bete beharko dugu. Onartu pribatasun politika eta egin klik eskaera egiteko botoian. Ondoren, gure banku datuak bete beharko ditugu eta ez dugu besterik egin behar. Prozesu honen amaieran, mezu elektroniko bat iritsiko zaigu, PDF fitxategi batekin, non deskontu bonuen kodea ikusiko dugu. Kode hori, bonua erosi dugun dendan aurkeztu beharko dugu, eta horrekin amaituko litzateke prozesua.